bueno, nik erretzen dut batez ere ritmoa pizka jisteko. Ni oso tipo urduria naiz, oso pizka hiperaktiboa edo gaur egun eskolan txikitan harrapatuko banindute seguro diagnostiko hori jarriko ziatela, ez? Hiperaktiboa. Eta orduan, bueno, ba, niri beste jende askori bezala marihuanak ematen dit, ba distantzia puntu bat arazoekin, erlajazio puntu bat ere bai, eta batez ere erabiltzen dut ba lasaitasuna behar dudan momentuetan, ba lanaren ondoren edo bueno, holakoetan. Enuke inoiz erabiliko ba zerbait ikasi behar badut, ba zerbait berri memorizatu behar badut edo kontzentrazioa eskatzen didan lanen batean edo ez dakit erretzen ez duen jendearekin harremanetan egon behar badut. Azken finean beste ritmo batean jartzen zaituen ez eta beste egoera batean. Plan, nire ustez, marihuana nahiko ona da lan sortzaile batzuetarako, ez, nire adibidez asko laguntzen dit idazteko, ni hor neure ideia buruan daukadala eta hor bakarri nagoela ordenadore aurrean, ba marihuana lagungarria izaten da askotan, ez? Ba ideia bitxiak ematen dizkizu batzutan, kontzeptuak lotzen ere laguntzen du. Baina ezagutzen ez dudan zerbait ulertu eta ikasi behar badut, orduan enuk erabiliko. Ze berehala pentsamendua beste punta batera joango litzaidake edo orduan hori adibidez, gaurko gazte askok erabiltzen duten bezala, institutoan sartu aurretik holako porro ederra erretzea niri astakeria bat iruditzen zait. Nik enuke horrelakorik egingo, nik uste dute hori amaitu egin behar dela, konbentzitu behar ditugula gazteak ba, horrela ez dutela ezer irabazten, urte importante batzuk galtzen ari direla ikasketa prozesuan eta etorkizunerako tresnak hartzen. Eta nire ustez problema handiena kanabisarekin da jende askok ez dakiela noiz erabili eta noiz ez. Eta hori da aurrerantzean daukagun erronka handiena, ez? Normalizatuta dagoen kontsumo hori arrazionalizatu pixka bat eta bere onera eraman, nolabait.